Aitu, ez da beratxo bat. Lafayette ze urtea atera zuan Pasaietik Amerika aldera? Nidea, Euskalo. Ara bestea, joder. Oain ere bat diogu. Mucho truco. Egia esan, etxekinat eta bosta sola. 1732an. 1700 guztian, Rafaiki, irekin bai Rafaiki. Bueno. Hauek etxekitek. Baki, bururatu zait. Badaki zertan kostatuko gehan. Ez asmatu. Telefonuan behitu gabe, nola esate den euskeraz, pepinua, edo berenjena, edo tomatia. Ez dakizute, zerre. Ateatzen zaituzte, azenariotik eta kitxo. Ai, ze maja, Magnífico. Ni bat egin ba. Ni hau sortuko nauk. Tira. Tua! Ibeti hau sartu izan dut jaiz. Lukaikadek. Haze joko inazua. Ino zauteko gauzak. Ibai, pepino galanta. Pepino galanta? Pepinillo. Pepino galanta. Lafayetek ekarritakoa, neska. Ameriketatik ekarritakoa ba. Esan duen ulertzen. Baluzkok, ibeti bezala, agerkeriak erraien jendea horrean. Hori. Beti batean.